Zientzia Life ekimena Elhuyar Fundazioak oindala gutxi martxan jarri duen ekimena da. Eta azken finean, dakan helburua da batez ere zientzia esperimentuak edo zuzeneko zientzia ekintzak ikastetxeetara hurbiltzea. Eta batez ere adin jakin bateko gazteei nolabait zientziarekiko duten interesa edo hori piztea. DBH 3. eta 4. mailako ikasleekin daramate egitasmoa. Eta ikasleak gustura, ordu beteko saioan eta zientzia eta euskara uztartuz, ezohiko gauzak ikusteko aukera izaten baitute. 3 tailerretan egituratuta dago egitasmoa. Ordu betean, 3 gela eta 3 laborategi desberdin ikusten dituzte. Adibidez, tailer batean lantzen dugu gasak eta presioak tailerra edo deritzona, eta nolabait jokatzen dugu presio aldaketarekin nola aldatzen den volumena eta gas idealen ekuazioarekin. Gero beste tailer batean, litzateke materialen tailerra, batik bat erreakzio kimiko desberdinen bidez, nola lortzen diren sustantzia desberdinak ikusten dugu, batez ere polimeroak. Eta gero azkenengo tailerra da batez ere behar bada igual publikora begira erakargarriena da nitrogeno likidoarena. Eta horrekin egiten duguna da sustantzia edo elementu desberdinak oztu eta ikusi ze propietate edo ze ezaugarri desberdin dituzten. Nitrogeno likidoarekin egin dituzte esperimentuak gela honetan. Ikasleak harrituta eta gu geu ere bai, zenbat eta zenbat ezjakintasun zientziari dagokionean. 0 azpitik 186 gradutan dago nitrogeno likidoaren irakite puntua. Temperatura hori ezin naturan aurkitu, eta ondorioz, ez da nitrogeno likidoa ere. Baina zer gertatuko da material desberdinak nitrogeno likidotan sartzen baditugu? Bada, materialaren arabera, erreakzio bat edo beste eragingo du, eta beti egoera aldatuko da. Adibide batzuk ikusiko ditugu. Urez betetako globo bat sartu eta ikusi zer gertatu den. Bale, atengo gu. Eta ikusten bezala, nahazta ikutu, izoztu inda. Logikoa da, izoztu egingo dela pentsatzea, baina horren azkar, zer gertatuko da nitrogeno likidotan airez betetako globo bat sartzen badugu? Txikitu eta zati txikitu behar du. Airea komprimituko eta zagatik komprimitu behar da airea. Goazen ikustea. Eta hain zer gertatuko da. Zer pasa, zergatik uzkurtu da? Barruan dagoen oxigenoa likido bihurtu delako. Orain latexezko guante bat sartuko dugu. Zer gertatuko ote da? Eta larrosa bat sartuko bagenu? A ber, zure eskuari ze pasako zitzaien, bale? Eukio. Txatu eskua magon zulanik, ez? Agurtzeko. Botain, hemen pixka sobratu da eta bota daiteke. Eta ez da zer pasatzen, botatzen zu, evaporatzen da berehala eta jazta.
Argi geldituko zitzaizuen, ezta? Ez sartu inoiz eskua nitrogeno likidotan. Gasak eta presioa. Bigarren laborategi baten sartu gara. Hemen esperimentu bat egin dute, hain justu, gasak eta presioak aztertu dituzte. Elhuyarren praktikak egiten diharduten EHUko ikasleak dira kasu guztietan, esperimentuak ikaslei erakusteaz arduratu direnak. Ni naiz nolabait proiektuaren arduraduna edo koordinatzailea, baina nerekin lantaldean aritzen dira EHUko zientzia ikasketak egiten ari diren ikasleak, eta horrek badu gainera beste puntu bat, hau da, irakasle asko hori aipatu digute, gazteak zientzia azaltzen ikustea, ikasleentzat da nolabait beste jarrera bat azaltzen dute horren aurrean. Azkenean, Elhuyar Fundazioak martxan jarri duen ekimen bat da, eta bere helburua da zientzia eta euskara uztartzea. Gu saiatzen gara beti ere, zientzia esperimentu guzti horiek euskaraz azaltzen, eta hala egiten dugu. Eta, nolabait nahi dugu ikasleen artean ere hala izan dadila. Ez bakarrik zientzia gustoko izatea edo horrekiko interesa piztu, gainera, euskaraz bada asko hobeto. Zientzia, euskara, dibertsioa, ezagutza, jakin-mina, harridura, denetik sortzen du zientzia life egitasmoak ikasleengan. Eta hori da helburua. Ikasleak zientziaren alorrean murgildu eta beti ere euskaraz euren jakin-mina aktibatzea. Eta lortzen dutela, zalantzarik ez. Latesa ikusi zuten, ez dugu buskatu eta galitu da lehengo gora berdinean. Rekuperatzen ditu bere propiedade berdinak. Zoztu ondoren eta lehenan beran dago. Atzei gaten ere probatzea. Beldura, mingaina izoztuko da. Venga, atera bat. Sartu dena koizka, Arro gehienetan utxa, ikitzen nahi dut pop, ez doiten pop, hori utxa dagoelako da. Baina, klaro, esatezko bote bat eta aluminozko plastikozko tapa horiek nola lortzezu hor bazio egitea, utxa egitea. Lata barruan da duten gura, berotzen ipintzakor, urro urrun biten da eta latako espazio guztia bukatzen du. Eta, gero, urrotetara pasatzerakoan berriro ere kondentsatu egiten da, hau da, likidotu egiten da, eta hasieran zuen espazio guztia ez du betetzen, eta lehen lurrina zegoen espazio hortan utxa sortzen da. Eta utxa sortzean, gertatzen dena da, kanpoko presio atmosferikoa eragiten diola, eta horregatik uzkurtzen dela eta implosionatu egiten dela. Hau da, bombak dakizuen bezala kanporantz lertzen dira, hau da, esplosioa gertatzen da, kasu honetan kontrakoa gertatzen da, implosioa, hau da, barrulantzko lerketa bat. Iazko ikasturtean hasi ginen, Nafarroako ikastetxetan aritu ginen, eta nire oso esperientzia polita izan zen. Orain urria eta abendua bitartean, Gipuzkoako ikastetxetara ari gara proiektua eskaintzen, eta aurrera begira baliteke bai Bizkaia, Araba, edota berriro ere Nafarroa eta Gipuzkoa aldean aritzea bai. Asmoa behintzat jarraitzea da.